Zigorra taldeak organizatzen dau abarka jaurtiketa. Oin dela urte asko egin zalen handiz eta mutiletako kuadrilla bakoitzeko mutil batek egite dau jaurtiketan eta neska batek. Interkuadrilla akto bat da eta hori, gero bakoitzak nola irabazten dagoen edo nola gelditzen da rankinean, gero horretako puntuaziorako interkuadrillak txapeltarakadako kontatzen dago. Pentsetan dugu leku ona eta aktu ona dela kuadrilla guztiek parte hartzeko eta azkenean ambiente ona izateko. Aurten herriko taldeak eskarabilera uste dut emango dagoela sari moduen eta guk urtero txapela bat ematen dugu naiz mutientzako eta neskentzako. Basaurin defendatzen dugu guztiok abarkak eramatea eta bueno, pentsetago traizio bat dela, beste herrietako tiroi bat izan aldala eta basaurik bai izan aldauela beti ondo kuadriek janztea. Lau akto deko guz, lehena izan Sanatxo, bingo solidarioa, pia jende etorri izan, oso ondo egon zan, azkenean akto solidario bat da eta laguntzeko diru eskaintza hori oso ondo dator. Gaur abarka jaurtiketa dekogu, San Fausto egunean damorra da, lonja guztietatik pasatzen garela eta barikuen dekogula Gran Prix del Furra oso akto polita dela, kuadrilla guztientzako eta ikusteko bai oso divertegarria da.